arratsalde guztioi, eskerrik asko etortzearren. Gaur goititan dicho hau da, bueno, mentoretza literarioa jarri zuen martxan idazten elkarteak, duela hilabete batzuk, martxoa aldera, urte horretan bertan, 2025ean. Eta pixka bat, ideia honetatik tiraka eta programa honek itxora beraz zer eman duen azaltzeko eta fiskat, bueno, ondik norakoak kontatzeko elkartu gara gaur hemen. Baditugu gurekin Daniel Lauzirika, Gati Jimenez eta Alzine Mendizabal. Kontatuko izkiute honen inguruko kontuak. Programa esan bezala martxoan jarri zen abian, Bizkaiko Foru Aldundiaren babesarekin. Eta hiru mentoratu, hiru idazie aukeratu ziren, Daniel Lauzirika, Miren Artetxe eta Erika Alonso. Eta horietako bakoitzari, mentore bat jarri zitzaion, aurkeztu zuten proiektua, poesiakoan edo novelakoan, hori aurrera eramaten laguntzeko. Danelekin Pato Aristi ibili da, Gati Jimenez mentorea izan da, eta bere mentoratua Miren Artetxe izan da, eta Asia Serrano ibili da Erika Alonsoren bidea, norbait gidatzen edo bide horretan laguntzen. Gaur ere esan behar dugu, pixkat solazaldiari pasto eman aurretik, babesa handia oso harrera polita izan du proiektu honek, bai idaztuen aldetik eta baita hogar izartean eta erakunde desberdinen aldetik, eta babes asko pasotzen ari gara, eta segurazki ez, ja laster, hilabete horietan bertan, hurrengo deialdia irekiko dugu, persona gehiago, proiektu bat, ez idazteko proiektua aldeten bersonen, aurkezteko aukera izan dezaten, eta mentore horren laguntza izan dezaten bide horretan. Beraz, gure idazte elkartearen asmoa da programa jarraitu bat izatea, eta urtean zehar, hainbat unetan, deialdia irekitzea, proiektu berria jaso, eta jende berriak aukera izan dezan, programa honetan parte hartzeko. Eta bizkat, programak orain arte eman duenaren inguruan, eta hemendik aurrera ere bai, zer espero dugun jakiteko, hiru idazie eta editore bai, Alzine Mendizabalen kasuan, gonbidatu ditugu. Eta bizkat, igual Danelekin hasiko gara, berak kontatzeko, azken batean, berak parte izan da, lehenengo programa honetako parte, hori gili da, bere proiektuarekin, Pako Aristiren gidaritzan, laguntzarekin, ezta? Eta berak kontatuko digu xat, zer eman duen, eta beraretzat zer ekarri dion, ezta? Programa honek. Lehenbizi, zan ezagun zure proiektua jaialai, ezarik bizkat kontatuko diguzun, lehenbizi jaialai hori, zer den, gauza bera zen eta gauza bera da, zen jo eta guen ostean, gutxora era zer da. Bueno, lehenengo eta pudore apurtxo bat ematen dit, ez dago bukatuta hortxe gabiltza, ez dago bukatuta orduan, pudorea bai sentitzen dut honen inguruan hitz egiten, ez? Baina, azken finean izan zen burua pare bat urtetan eraman nuen, neukan ideia bat, hori aurrera eramatea proiektu honen laguntzaz, ez? Eta azken finean kontua da, beti idatzi nahi izan dudala, ni Gernikarra naiz. Eta Gernikan da inguruan oso garrantzitsua izan da Zesta Punta, ezta? Eta Zesta Punta orain beste olatu berri bat dago Zesta Puntaren inguruan, Winter Series da kontu hori, ez? Baina horixe, hau da, nik kokatu du nola beste sasoidatean. 82 bueltan, eta orduan kontuan hartu behar da, Zesta Punta itzela izan zalat, itzela, munduan hainbeste eta hainbeste frontoi egon ziren, non Txinan, gure aitar Makao jokatu zuen, Txinan. Eta gero, Kairon, hori da, pelotari bat, markilian bat, elorrigo, hori da, elorrigo, letxuga.
Bai, eta kontua da, 16 frontoi, hau da, 80ko hamarkadan, bakarrik Floridan eta Estatu Batuetan 16 frontoi egon ziren. Zirun pelotari baino gehiago. Baina, klaro, kontua izan zen, mila bederatzirun da, 88an greba bat eman zan hor, 3 urteko greba bat, greba potente bat, pilotariak egon ziren IJAPA sindikatuaren barruan sartuta 3 urtetan ez zuten jokatua inbestek eta inbestek, asko buelta egin zuten Euskal Herrira, dirurik gabe, bueno, sekulako drama pertsonalak eman ziren bertan ere, eta hori batetik eta bestetik zestaputa beti izan da, ba bueno, askotan kirolari baino golfotzak hartu izan dituzte, ez da? Golfotzak, bizi zalditzak, Ameriketako pusta, apurtuak, tenetaiko bizioak, eta hori, eta orduan, bueltaka eta bueltaka, Pino Mayor de Entreitu. hori da, bai, eta meden begozan egiteko serie bat orain dela gutxi, berta, Floridan da horren inguruan. Eta, klar, hor daude, pilo bat historia, nik asko entzun izan ditudanak beti etxean da bar, eta gero pentsatu nuen ze forma emango diotoni, ba, nire ustez formarik onena novela hotzasa. No, novela hotzasa nahiko egokia zalako, enuen ikusten nituen ikusten pertsonaiak melodramatiko jarrita edo bestera batera jarrita, baizik eta ekintza eta gehiago rockarbon. Eta hori, Kirolaren beraren energia. hori. Horrez, gauza asko daude, mundu horretan gauza asko egon daitezke, gogoan dut ere bai, mentoritza, bueno, irabazleak eta zera saitzeko, ezagutzera emateko ineruneanako ekitaldian, ez ezatzen nola dokumentazio lan handia, eginda zeneukala. Ez da gizelan izan den prozesu horret, bizkat pakorekin ere, mundu handi hori, horri gutxi batzuetara ekartzea, egite... Bai, ze hor badago, mentorezaren kontuan nik asko ikasi duan adibidez, horixe da, ez da? Hasi berriok dugun kontua da, guztia bultatu nahi izatea, 200 horri haudetan, edo 300, edo berdin zait. Guztia kontatu eta hainbez dokumentazio pilo bat jaso nuen, baina gero erabili ez da laurden bat ere. Eta Pakoken esate zidan. Azken finean dokumentazioan nolabait ere nik ulertu dut gehiago norbera ahalduntzeko edo ez dakit nola esan. Konfiantzera. Bai. Eroso egiteko. Hori da, baina gero erabili gutxi eta formula Pakorekin izan da gehien bat lana eta lana, eta egin eruen bilera bat, proiektuaren nondi norakoak eta zehazteko, da bera pasatu zizkidan kontu batzuk, apunte asko, eta novela bezain ingurukoak, eta bestekoak, eta gero hortik aurrera idatzi eta epeak, eta... Horren inguruan galdetu behar nizun, ez azkenean batzuetan, horrek asko laguntzen du ez, denbora tartea izatea jakina ez, eta epe batzu markatuta, eta ez dakit horrek ere lagundu izun zuri guztaban. Guztiz. Ni hau da, irakurri asko irakurtzen dut, idatzi gutxi, gogoa idazteko asko, baina disiplina gutxi. Eta disiplina da kontua, eta nik horrela ulertzen dut neurri handi batean, disiplina dela giltza orduak sartzea, eta horretan lagundu dugu.
epeak azkenean epea markatuta, eta gero momenture baten enintzela hiltzen, bizitza eta enintzela hiltzen momenture baten, oso malgu jokatu bako, hori batetik, eta gero bestetik ere, laguntzen duela segurazki zu jakingo duzu ere zue bio, baina labortu behar da, ez da? Labortu beharra, eta bai. Bueno, edo ez, askotan gertatzen da, bueno, jena gauza diferentea da, ez, gertatu daitela pizkanduzun galtzean edo, ez, ez da horren beste nik uste du, soila, bada horreki, ez, osea, beti idazleak beti jotzen du gehiagik jatzeraz. Baina, eta bero perridazketan mailan otu egita goizetzen da, izateko eta kentzea, ez da, baina neko amarrak entzen zuen Stephen Kingek. Eta, baina gehiago askotan dispersatu novela bat kontenitza barruan zu bat eskustakizko personak dituen edo, baina alegin aktiboa da, ez? Eta gertatu daiteke momentu baten ja ez ikustea zu zenbatera, mendiaren alde baten zaude, ez orduan asko azten balin badia ez duzu osorik ikusten, ez? Espezie bagaldu egiten da, ziena, bai tontotxu aldo dugu da, eta horan ikusi da duzu, ez? Baina esmantariago hasi, eta orduan zaila da kaltzea hori bezizki bizkarzoa. Eta batzutan novela batzutan ikusten da, inkluso novela zoragarrietan ikusten da, hemen idazleakoan egin da, ez? Akurfero batean. Eta, bueno, novela zoragarria da ez du importa, ez entzun daiteke, baina gehiero pentsatu nahi dugu, saiatuko nahiz idazte blogeres maritzu zabez, eta gero dispersatzen da lima, ez esan da ja, oturako gabe, baina bai, gehienetan izaten da, ez galdu, nola zoaz, ez, zein zan hasierako buruan zerekoan, gazten zoa idazte eta batuta, antzatzen hori esan duzu, ez dut bidetik, betzatzen nuenetik ezer gau, eta etzen dut zerpai, ez, liberente, eta ez tankizu baloratzen, dan gauza marken du behar da novela, zer organikoki eskatu dizu, barduan zer baitek, ez da, edo joan zaren, Zera eta bueno, alokei, esan behar da bai, nire gainera badaukate novela beltza laguntzen dit apurtzu bat irresiorako eta pakok esaten dit, bai, venga. Gero, ez irakurrien interesa mantendu egin behar da, eta bereziki interes, mantendu nahi irakurra bizirik, ez? Irakurtzen jarraitzeko motiboa non bazeizki, eta beharra zala hor bidean taltzez. Hamlete Santana palabras para los palabras, ez puso. Modurik errazen analtzeko idazle batetzat izan daiteke propioa hori evidenten. Baina bestea da, asto da izta jartzen. Eta irakurrea hitzea, numeraren bukaera egiten badin bada, zaztu zertanez. Nekatuta. Eta irakurrea hitu beharko litzateke novelaren bukaera suspertuta, ez? Eta irakurtzeko goa berrituta, eta ez, baina horrek esan nahi du, idazleako tegituela bere lana, eta nahi, ondo dago norbait esatea, gauzan bidea, ez? Edo, golan, pegiratu bidean, ez? Abizar hitz egiten ni baina ez, no? Zeritan espero ez zenuen zer daurkitu duzun bideoketan eta pakorekin, edo zorela zau da, eta baten gauza ikasi duzun. Bueno, Ez zenekizkien. batez ere esango nuke lehen esatakoa lanaren balio hori. Lanaren balio hori ikusten dudala, lana bada ordua sartzea, eta zenbat eta gehiago sartu, norbera ere errazago jartzen da. Eta hori izan da, badaukat... Beste misteriorik ez dago. Ez dago, hori da, baina prokrastinazioa joera, badoa tesarotzen duan, nauri baten, eta hori. Eta gero pakorekin oso ondo, zer azkenean berak hasieratik prentzaurrekoa egin genuen egun hartatik, aipatu zidan. Nik proposamen egingo izkizut, baina onartu ez duzu bat dela ere onartu da. Eta askartasun osoz, da zentzu honetan, eta askartasuna osoz, baina norbanan perak asmatzuk. Galdera zein bat egin behar duzut, ez da egite jaia nahi, zer izango zen mentoretza programa hau gabe, edo leku berean egongo zen, edo igual zen zer izango, edo Alditeke. Alditeke. Hor justo une bere animazide, ni heldu nintzen mentoretza orkestera, baina nintzen heldu
hilbeltza dela orkestera. Hilbeltzak eskatzen zuelako beste nolabaiteko garapen bat une hartan nik eneukana. Ez dakit ze izango zan edo ezak izango, baina orain ikusten dut izango da. Orduak, hoxe. Eta, bueno, gaurko solasaldiari hau, aldera dela dugu izbet. Gaurko solasaldiari pixkat, zera izen modu jarri. Eta orain, zer ez bilgura idatzi dut, edo novela idatzi dut, ez? Eta orain ze bide ikusten duzu, bueno, zan duzu, ez duzula, orain ez duzu bukatu lana. Hoxe, ez du bukatu lana. Baina, ez da pentsatzen ezaren gero zer. Pako izin ditu horren ditu. Leheneko markatuta daukat Gabon bueltarago, alba da lehenago bukatzea, eta gero segidan, bukatuta segidan berriz ere beste berreideakoketa bat eta beste kontu bat eta gero ikusiko dugu, nire asmoa publikatzea izateke. Bai, hori. Eta hori, Pako kaitatu zerbait, baina zoazun. Pixkanaga, ez da? Bueno, lehenbizi bukatu. Hori da. Gazarri moldatea da. Bai, eta gero ni beti nahi izan dut argitaratu zergatik ez dakit, hau da, baina ni beti izan dut guduan ez dakit irakurlean naiz, nire liburu bat ikustea gustako belize da. Gabiera goreko dugu, eta gero galdera zaila zergatik argitaratu gero editoriak egin du. Hori. Baina gero irati ere pixkat aldetu nahi dionez, nolai barrikadaren uste aldetik, nolai esate arren, ezta? Alapaziorik esan zaio. Zelan zen duen prozesu hori bueno, entzun diru, ez da nelen xat ze zalantza, ze gauza, egon ziren hor aidean, ez da egite zuzelan bizi izan dituzun, ez? Zentzuk hasiera hura gogoan hartu ez zentzuk lehenengo zalantza, ez beldurra, edo... Bueno, beti daukazu norbaitek, eta hau zure bizko zaizuen ez eta vektore izan ez inolako programetan, norbaitek zerbait ematete izunean eskuetara berak pilatzen nahi buena blenezaret, ez? Bere estalezko biezarekin egin duena zu nahi duzu buskatzea. Nik erabateko konfiantza lokan miren egan, ez mirenek idatze eta bose berakoren nora, bose ez du, hau da bere lehen liburu ez digazten ari deno. Erazalde horretatik ez, baina norbaitek bere bulu aurkezten duena gara programa baterako horre gauza hon asko esaten ditu, aldez aurretik. Aldez aurretik, ze erakusten du gogo bat lana egiteko, erakusten eta afaldosun bat, oso naturaltasun bat ofizialan azteko, ze idazleok pentsatzen dugu nola eskribitzen kabakigun deno, ez da MA, MA, MU, ez, orduan, inork ez du pentsatzen gitarra jotzen dakien inoizko ez badu, ez? Igual mentzituko dela zala eta gero deskuntuko ez dela, ez? Baina ez du pentsatzen dakien. Baina idazkan pentsatzen dugu, baietz, literatura egiten badakigu, idazten badakigun, ez? Eta horri problema bat da, ez harrokeri problema bat baita, baina da problema ze, balin badakizu, pentsatu bat duzu, badakizula, ezin duzu ikasi, ez? Hori izan dut oztopa handi bat, da, nire ustez oztopa handi bat, literaturalite historia oztopatu duena, zenbatela handi bat, pastak ez. Eta orduan idazten du askotan autoidatismo basati batean, ez? Eta oso gaztelu itxi batean. Eta gero horrek ere pentsu dut gainera egiten zaitu oso bajoarekiko zailo egin dukizkat atemanak. Zailagoa da gero editore bat azkenean sartzen denean entzutea, idazla zuri puztotu egiten asko euren inbudua kanpotik ikustea, edo muko egitegira bat aukera horri, ez zetia rekaretza, eta hori inpreta batera joango daria bezala, ez? Hori pena bada. Eta beraz, mentoritza programan egoteagia eragusten du borondate hori. Eta hori den ez dena, borondate baino ez da behar, ikasteko, ordu batzuk sartu behar direlako, eta denean bezala, ez orduan. Perez batin bazaude, ordu horiek sartzeko, lortuko zuzen baita dano asko jazte, eta perez ez pasaude, ez. Eta horregatik, nik gomendatuko nioke idaztea gustatzen esan joan hori saiatuko idaztea izan dugu asko dira. Pasa izu azin xinbrutu egiten da, ez? Eta gero literaturak ez dauka ezer zuretzat, idazlea dauka prestigio zote handi egia, baina literaturak ez dauka ezer zuretzat beregi konpensa ez dut izak simatorku egotea egiten gauza bat ez zuen gustatzen, ez?
hoberan gitarra jotzen ikastea igual, edo beste zerbait. Eta orduan, alere asko postu nintzen ikusita, miren bere adore guztiarekin ze, imaginatu, ez dakizu ez beldur ematetule, imaginatuko zu ez, entregatzea zerbait, bukatu gabe dagoena, beste persona bati, horrek hori da konfiantzazko aliketa bat izuak, ez. Eta idatzi nahi zuena, bueno, nire ikusi duen proiektuan, ez, oso konkretu bazan, hori importantea da, historia bazan, hori importantea da. Literatura gobetu egiten duen historia botatzea da, uste du hori dela, hori basa da, eta gero importantean ez zaila bai aretorik ez. Historia botatzea zaila, ez da guztia. Historia berak dakarrena da, edo eskantarrez. Eta nire lana izan da oso, ez basa ez dakit arrazaren hitza ez, baizik eta plazera handi bat, eta horren diot, emagineak ulertzen duzeraitik engantzen diren emagin esatera, ez eta horrak jaietzen ikustela, ez? Zezu, balegin handirik ez duzu egitea. Eta ikusten duzu mirari bat gertatzen nortxe, ez? Lehen barrekan zen duzu hori da, ez? Lehen lerro horretan jaietzen ikustu duzu eta sortzen igurua, eta idazia azten danean barrutik ateratzen, tiratzen bere hautsari, ez? Eta topatu duenean leku bat, eta azten direnan gauzak sortzen batzugia bentsatuta zituenan, eta ez pentsatu gabea zituenak. Eta daukanean norekin zin problema literarioari buruz, ez da, hautsen eketan ez tokatean zandi egia, eta hemen informazioa hemen emateko bat goiz egida, edo berandu agonako dut, edo nola, ez, eta hau, nola kontatuko dut, edo, ez, harin ez, astiroiari naiz, digresionek hemen zentzua dauka, edo, gauza guztiekin hasten denean, nire problema horiek asko gustatzen ez dit. Eta ikustea hor, persona hori entusiasmatuta horiek, bere betur guztiekin, ze betur asko dauke, ez? Benek egiten ez galdera guztiak dira, denok buruan ditugunak. Hau, inozo beri badao ezakea, azkeri bada, ematen dute behatz kononakzioa, eta hain guztu. Personaje honek badu fundamenturik, edo ematen du nire agatan bat dela, edo bi emakume hau eta adin antzekoa daukatenak eta familiak kideak direnak eta nabaritzen bi persona diferente direla, edo ematen dute hemen erabaki dut lehenengo persona eta hemen bigarrena. Zentzuri badauka horrek, agarro egiten da, doza guzti. Inguso batzuk metafisikoa bazatea dira, ez denbora guztian kapitulo berri dazten, zerbaitik ez nez konforto dira. Gauza guztien nire asko gustatzen zaizkit, asko ikasten da, idaz bere zara hori bai, problema soluzionatzea nire problema favoritoa dira munduan, eta ikustea persona bat bere burua erteitzen oso eta lazer bat, optimilegio bat, eta ikustea nahian nola ari den bukaera iristen, ari da dik esango nuke 3-4 den gutxi inzidatzea dituela, eta ze nola alkatzen den orain dauden ikustu nervioak ez dira hasieran daudenak, hasieran dauden ari da bi hau zalantzak, eta orain da azten da, azten zara botera batzuk sentitzen, ez, historia ja bagarri doa, batzutan maitik altzatu egin behar zara, zintzazien barruat elektriko egia aldea, ez? Ez da belik gertatzen ari da, bat ozen behia kreatura badana, forma bat dauka eta potzu oso niretzat magikoa dena, sorkuntzarena, edo zein ere muntan eman ditekena, supaldari izan pentsatzen duen moa, ez da egitezten, oso zubo eta lehen esan duzunean izan zara, nire mentoreka pentsatu, horreinik nahiz, sentimentu ez, eso zara ez, onuan konturatu nahiz, pueda, bari buroneko jabego sentimentu, Horre gainean galduko hori zunez, pausutan ez egin mentore lanetan, noraino eskua sartu ez, noraino batean sentitzen duzu zure egi iguaz, eta ez dakit izelan eragoen duzun hor lan hori. Korresponsabilidade badago, galdera. Eta orduan beste persona egon behar da. Nik uste dut beste personak erabatetzen duela noraino. Azten bagin bazara gauza bat esaten zuen, William Goldman ere bihotzeko guionista batek esaten zuen, modu esaten diozuena persona batek bere gidoia usten dizu. Irakotzeko, esaten diozu. Nahi duzu egia esatea? Bai. Benetan, pentsatzen duan benetan, pentsatzen duzua benetan. Naiz eta osatzuk ustat, benetan nahi dut egia. Orduan, operatzen duzu eta zuen, aleatorioki edozen, gidoiaren edozen parte edozen. Txapurraren esentzia, ez sekuentzia eta esaten duzu. Bueno, hasi naiz txapurraren sekuentziatik, besteak esaten badizu, gustatu zaizu, txapurraren sekuentzia nire sekuentzia favoritoa. Txapurraren sekuentziagatik idatzi dut gidoia, ez dago zeri. Ez du egia, ez du nahi. Gente gehiagoak ez du egia, ez du nahi dut dago, bueno, ez gizu lagati. Deno bentzen nahi dut dago zulagat. Baina zulagat ipalgin bada, ez.
Eta bi gauza horien artean, batzuzan dago, inork ez du entzun nahi, bihotza kaskatu egiten da, ez? Baina, persona arrazoi bali, beta normal ez da, motiburik ez urbazetek dira. Nahiago dute persona horrek ere esan, editore batek ere nahiago dute esan behira, osea, ez duzu komuniko paperi behar, osea, garbi, listo, ez, atera da, baina normalek ez da, laburtu gintzote. Eta duan beti lan bat eskazta, eta miren egon da oso prest hori entzuteko, eta nik uste dut egia da, esan behar gila gauza hona esate importantea da, eta leku batetik esatea, gauza galik dauden esatea beti konbini da, gero zine beti, gabazago da horrela ere entzutea beste persona, eta animatzea buruan daukasun novela guk merezi nik uste dut, buruan daukasun proiektu beti merezi, horra oso zure ilusio guztia egin horro beti merezi. Eta oso preste egon dago guztia entzuteko, ez da lan izaila izan. Gehiago izan da nik uste dutela batzuta seinalatzea, hau gustatzen zait honegatik, hau egiten ari zara, ez? Zehazieran, ez da gizu zondo zer ari zaren, ez? Da, Carmela Fedek esan zuen asko gustatzen joatea bezala linterna batekin, bide ilun batean, eta linternak iluminatzen du zati bat, baina ez bukaereraino, ez da? Eta orduan, profesoraren partea da, deskubritzea aurrera zoazen neurrian, beste bideari beste zatitxoa ikusten da, ez da? Eta momentu batean igual ikusten da ja, bukaereraino, edo ez, ikusten duzu hau esan bidea, eta atzera egin behar duzula, edo. Eta nire dire lagun bat egotea gor, esaten animo, ondo zoaz, nik uste hau dela bidea, hemendik baino zoaz hemendik, ez? Eta ustea, bere barruko idazterakoan agotxasko datoz kanpotik, ez? Zipentsatuko, de repente, distraitza ze ikustena, zipentsatuko du eslan gino, zipentsatuko du, eta barne agotxari obedituz idatzi behar menez, eta laguntza esate, hori entzun agotxari barreroz. Eta azten baldin basai zein zen idatzen ez zuen liburua, hasieran bat ez dugan, osan gogoratza beste laguntza. Lagun ditza oso moneta euskaraz, ez, porque da, ayudarles, eta zer amigo ere bai, eta gun balak zera por bat. Baina oso lan erraza da, ez da, gero umea datorrenea, zera mentzatzen dut, konteretsu, baina umeak eta emakumeak egin dute eta oposizioan. Esperientzia daukazen ez, batezu, mila mazako direla, eta gero derango, poden esantea beste. Konfianza, ez da. Ere, prozesu potentea da, edo zein sortu izan prozesu potentea da, norberan zan, baina horren ondotik bizitzea, azkenean badu, zuk ere gabit bat, izango zuen, ez dakizuk ere zerbait deskubritu zuen prozesu horretan, zerbait ikasi duzu, zerbait modu desberdin batean begiratu diozu zerbaitik. Bueno, ez da lehek adi exactamente lagun zain baten dudala persona bati, ez? Alegia, ikusi ditut beste igarria batzu jaiotzen, ez? Euren burua erbitzen, ez? Eta nola ikustea behiagura, ez da ezer deskubritzen dudaranek baizik da berro, maite meitzen da izela ofiziarekin, ez? Eta zeremonia literarioaren botereekin, eta ere ahalditzerako prozesuarekin, zarako batzutan dago, uste, Flauberten testu bat esaten dena, karta batean esaten dioria, Flauberte karta batean, izte idazle bati, esaten dio, zaizu pasatu askotan idazten zaudela altxatu zara, eta begiratu diozu liburuari inspiruan adidez komunera joan zarelako, eta ikusi zara inoiz nahi nire largago, ez? Enda elektrizidadea aldazen du bezala barrotik, ez? Suak ikusi dituzu zuen begietan. Hori ikustea beste persona batengan, mirari hori berrez gertatzen, mirari edo prozesua, ez? No segunda que aurreko gunen diakurren gozabas guztuzienak, el gusano no necesita un milagro para morirte esa mariposa, necesita un proceso. Eso, hori prozesua da, baina erabentea mirarizkoa, ez? Berdez maite mitez literaturarekin. Eta pentsantzea baitere, nire ustez oso importantea da beste idazle bat laguntza. Oso importantea. Lagunak izatea elkarrenak, horregun handia egiten dio literatura. Nik uste literaturak izatepo egiten digula, eta zigortu egiten gaituela egiten ez dugunean, eta bere botera berbeteratzen dituela egiten ez dugunean. Eta orduan niretzat programa izan da hori egiteko aukera bat, modu formalagoan nola ikasan da, baina, de hecho, nik ez dakit nahikoa izango zaio miren beste laugarren aldi bat egotearekin, edo nahiko duen bertez egon, baina nik, programatikako presnago laguntzako bukareraino, eta betxatu nahi dut beti lagun bat izango duela niga literaturan, berak ere aso laukidea dako niri prozesuan beste aldertatik, ez? Hau azkereko galdera horrekin, eta orain
hori idatzi ondoren zer, ez dakit, mireneko egin ez du bukatu, baina eta buruan daukazu, berak azken puntua jartzen duenean, zer esango diozu, ez da, orain zer egin duzu. Claro, ez du miren ez du gara bereziki. Euskal prozesuaren bukaerara iristen denean, sentituko duela gauza ondo egin ditu, ez? Galdera guztiak planteatu izki bere buruaren logan erantzunak baditu, ez? Lokan edozein galdera edo egiten badiote edo beran pentsatu dituen gauza dira. Ikusiko du baita denborarekin ikusiko duela distantzia bat egin, ez? Ariketa eta beste igual konturatuko da behar badan berak inkonstienteki jarritu mauza batzuk, ezekizkiena, bez, niri berton zelda izatea, ostras. Ez, jatin esan bape, igual lotxain guzu pudore emango zidan kontazio ezteak, ez? Konturatu izan banitz guztiz. Eta ze inteligentea den, bai dago puntza ere, eso, prozesuan zuen gauza dugu eren. Suerte pizkatekin irakurriko du bere bikura bera espalitz bezala, ez, hori da sortu digu. Eta hori baino lehen, pizka dagarra da ongo emate, ez? Baina, bueno, berak ikusiko du gitar hori bere baitan esaten diona defendatu liburuak, ez? Defendatu ariketago. Eta atera zeiten zeure, ze batuzan lotxan baten digu defenditzat eure gauza, ze norbeitikoa izan dugu zerbait, edo busto lotxan baten digu esatea asko duzen duzegula gauza bat, du egin ez duguna, pelikula bat, o plazesku, babes, itxorra, ez? Pentsa, ez? Baina defenditu behar duzu zer bihuz guztiak, ez? Total, zerbait mina emango dizu berdin, osea, esan nahi dizut, ez dala egia, ez? Hango entusiasma, pero baina ez erokia bat ez. Eta berta hartzen duzu mina, ez? Eta gero, nik zuzen konfiantzon behar sentitu gotela. Lana ondo egin duzunean, konfiantza ateratzen zara. Eta inkluso batutan beta konfiantza baino gehiago bueno, gomendatuko neuke ez irakurri, idazten baldin badirakotek aldedo nik ez nituzke irakurriko berzik irenikoa, desi jarraiak, ez? Oso bero dago ariketa eta kreatura, eta total. A ver, realmente, beti han konfianza. Esango dizkiete mozan, tontakiak esango dira oso. Ez que ez diote zer esango, zen, Pordon, prestitzala irakurri, por si acaso, ez? Ez dakizu nola ateratzen zara, indiztan behar da zaurunarri ateratzen zara, ez? Eta beti egon jodare para gauza irakurtzen, ez total. Bere burua zaindu bezala eta liburua defendak konpaina, ez dituzte ez eta horgunik eskatu eta eskatzen ez bari pentsat ez dizkiola, amos, ez da bitxusia baina argitaratzea oso beste problemarik egoten denik horren beste bukatzea oso problematikoa guan, asko zaila guan bukatzea, argitara izan gari Euskal Herrian esango nukea dion dira. Kritika literarioaren main gurua egiten dugunen, deizuko dizugu... Beira, kandikalitze baten, ez aintzinek beste persona batek, ez da bere eta zitze egiten bere izan esan gabe, esan ziren, kritika literario euskaraz, azteko desian zen. Gutxu, gutola mitxuko hori. Bueno, hau antzile Mendizabalekin, bera ere ikastea da, baina gaur onago bidatu dugu editore bezala, elkar argitaletxean aritzen da. Eta uste dut zuretzat geratzen direla ganderari zailenak. Aber zer eman den diguzun. Aziko gara panelek ben motetako zera zalantza horrekin, ez? Idazne asko izaten dugu unuan, zergatik argitaratu zertarako, zer dakar argitaratzeak, editore bezala, zer esan dezakezu dela, liburu bat argitaratzea eskatu da. Bueno, nik erengo, nahizen goi, pixka, zehat barrenkola tabu batzuk buskatzea erren, ez? Aginaraztea idazlea ez da beste altu idazlea. Editoria ez da beste aldean dagoen mamu hori, o epai hori, eno ez da egitez. Nik editoria itzarainea pixka bat asimen naiz beste bat dela ezin. Argitartxiko edizio, ez? Edizioa gauzu asko bizan ditu, eta edizioa dago liburuaren alde. Esan nahi dut, liburuaren alde. Argitaletxea ez dago eta hori beste eztabaida bat izango ditzatere gainen niretzat edizio gauza asko dira. Eta editoria eta zuzenpaia eta diseinua gauza asko dira. Eta argitaletxean behin erabakita testu batek aurrera egingo duela liburuaren alde dago. Gero nire zuei pegingo dago. Beste gauza bat esan nahiko nuke honek programa honek grazia egin ikusi tenia 18 mentore agertu dira da nik ez dongan zalantzarik jende asko aurkeztu bazuela proiektua. Baina 18 mentore ikusi ditudanean beste tabua puskatu zain, alegia idazleak ez dira pentsatu dezain zekenak eta razoia eta zea, bastante eskuzabalak izan dira, eta hori izan da, ilustratzearako
oso gauza kontenta, beretan, nahiz eta txistua ematen entonces, idazlea agertzea bere jakintza txiki, handia edo eskarmentua beste persona baten zerbitzura jartzea, hori uste dut jadala, horrek puskatu ditu gauza asko. Bueno, pagatu egin digute hori ere. Bueno, baina pagatuta ere, Azke goitza, influentzatu perfectamente eso. Eso gertatzen da, Rengo Txantarek esaten zuen bezala, nunca podría ser escritor, porque ya el ego de un escritor... un txiki, queda batean biego, osea, orduan horrek demostratzen du, badaude, euskal eta daudela idazle pagatuta, gaina segulako dirutza betzen dute, esan gure sistema ezagututa, en fin, Aberesteko ez, orduan, oso eskuza dela izan zeratea. Eta beste gauza bat jarri du uste, agerian, sistemak abitzen hau ez dauka ez dela agerian, ez? Baina, bueno, argitaletxe den nahiak eta ezinak, ez? Saiatuko naiz editore bezala hitz egiten, baina beste alde ere ezagutzen dut, ez? Testu bat argitaletxe batera iristen denean, olako pintoretza laguntza akonpainamenturik gabe, bestera dela iritsiko litzateke. Eta argitaletxeak, baditu, argitaletxeak oso ondo daki bere funtzioa zein da, da justo akonpainamendu hori egitea eta laguntza profesionalitza eta asko gustatzen, baina laguntza hori ematea, ez? Testuaren zerbitzura jartzea. Baina askotan argitaletxeok ez ditugu, behar ditugu bitarteko guztiak lan hori ondo, kanoraz eta zehaz egituko. Beraz, nik uste dut egin jazuena da edizio lapat. Esan da, editore bihurtu zerate, editore partikular batzu, eta gero argitaletxeetan, ikusiko da hori dudaik ez hasi. Nik ez dago euskal literaturaren alde esango nuke, mentoritzari ego behar ditugula. Ez dakit argitaletxe gehiago behar ditugu, hori zalantza dugu, baina mentore gehiago da ditugula garbi dago. Osea, testu batera norberare baitatik bere gela norberea izan arren gela betatrik horreitea oso zaila. Eta tamalez argitaletxean normalean ez daukan bitartekorik laguntza hori behar da bezala egiteko. Hori esan da, gare gerandera artean dela itzuliko nintzen. Zergatik argitarakitu edo zergatik hori gehiago behi bitzezak idazlearen nahia, ez? Formaleak idaziak argitaratu nahi du, bere haranantzeko forma dalako, gizartearekin, bere mundu ikuskera zehatzeko, behar du, egotik pixka bat, edo perfil asko daudetik, guztietako gesantzu ikut, bat ez autonoan, beste gaude ospetxo izatea zuen, beste batek giroa irabazik ez zuen, izan guztia. Beste Euskaratura bali pa, aukeratuz da. Ospetxo izan ez zuena, esatian, ospetxo, batzen. Eta zertarako, nik uste, esan dira oso hitz importanteak, eta ni beti defendatzen ditudanak, bata da lana. Pero jarri naiz, erdialdekin gaina oso matxakona. Lana egita da, horren ez da, pamiste juri, irazle batzuk, iristen dira karta harri-larriak esan ez, igual alden duk, ez arratsalde bat inspiratu naiz, eta ipuin bat idatzen dut, ostia. Gaizti, gazte. A ver, einua zen badoza edo gure artean, eunetik ez da bat, milatik bat, igual, lana. Beste gauza bada, prozesua, ez dakit ez, gauza guztiak dute benen prozesua, eta batzutan prozesu hori gero puskatu egin behar da, baina behar da modu bat, modus operandi, norberak neko modu autodidaktikoan ikastetuena, eta horrek ematekio idazleari edozein prozesutan, ez dela, onila egitea, o zapatak egitea. Eta gero, konfiantza dena, ez? Zu esan dezu oso importantea, konfiantza nola egitezen da. Darme hau txorrek ematen dizun konfiantza, baina lanarekin bakarrik elikatzen danak, ez dago beste girik. Eta desde luego, mentorea baldin badaukazu, argitaletxe bat baldin badaukazu babesteko, eta hor sartzen da egia borobilak esatea. Egia borobilak ez dute zertan nik harri lan izatea. Nik beti esaten dut, editoreak egitezaken gauza nire interesgarriena da galdera gehi. Ni behitzat erantzuten ez ditut jatite. Testu baten aurrean jartzen nahi zenean, esperientziarekin bastante honak bihurtzen zera gauza seinalatzeko.
hemen ze pasatzen da, eta ni behintzat askotan ez dakit oso ondo ze pasatzen ari da, baina horrei kasu egin, hor badago zerbait. Eta, bueno, pixka bat asma sakilez ez, baino galderak, editoreak egiten du galdera provokazioa. Eta gero, nik nire esperizian ikusi ez dena da, bale, galdera provokatzen dituzu, honek funtzionatzen du, honek ez du funtzionatzen, baina nik hortan, egi bati zerbait proposatzen diozunean, ezin dizu sinetxui itxu-itxua. Osea, idazleak ikusi egin bragu esaten ari zaizuna. Ez batu ikasten, osea, ez badi ikusten nik beti esaten dut, honen ponutzen iritsia. Osea, idazleak ezin ditu ohar aldaketa bihurriak proposatu, idazleak ikusten ez baditu. Gehiago dago galderak egiteko, etxerako, eta hausnartu, eta pare bat buelta eman. Nahi gertzen duzait egile batekin, testu baten aurrean, zalantzan bian ditu, berarekin hitz egin, esplikatu, eta berak entzun beti ikusten, nik esatek, ez nion ondo azaltzen, edo ez itzaio dimisten, eta lau buelta esan ondoren, pues erabaki gendu ez argitaratzea. Porque nik ezin nion desei inarazi, berak bere buruan desei, ezin zuena, nik ezin nuen nire bidetik erama. Eta editoreak eukitzen duelako gaiz, azan nire atatzen gara, eta pauso bat atzea egin gara, testu bat hartzen dut, eta nik eraman nahi izaten dut, ni idazle bat izazena, porque eta lan ere nobera. Osea, egin behar da baitere bereizketa bat, ez? Nola idatziko zen guken zuk, ez ogun, oso ondo, nik asko balio handi ematen diet, beste hori ere esan da, defendatu, osea, idazleak defendatu behar du hasieratik bere testuak. Defendatu, noski, harrokeriare garen duan egintzeko ezinbestekoa, baina defendatu behar du, eta esplikatu behar dio gainean niri asko gustatzen zait, entzutea lehenengo aldiz idazle batek zer egin nahi izan duen. Porque zu bero hortik kapazaz eran neurtzeko egin nahi izan duen hori bete duen edo eta bete duen edo ez, bueno, hor neurtu bezala egiten da, baina zer egin nahi izan dezu, nondi sortu da, zer da, eta elkarrizketa hori oso interesantea da. Eta, bueno, idazteak egin lagu, nolabait, bere liburuaren defentsa, konfiantzarekin. Argitaletxean normalean, harremantzeko modua, ikagabezko testu nondoa iristen dira egia pai. Eta, bueno, pues, testuak iristen dira askotan, larinak, beste batzutan lan osoak, eta, bueno, edizio lehen esan dut, hau azpimarratu nahi dut, edizioa talde lana dela, ero behintzat eredu hori puskatu behar dela, eta uste talde lana ikar dela argikaletean. Eta, bueno, pixka da junez, harremantzeko forma. Bueno, lehenengo lagina iristen zaizu, eta egia da, inkluso oso importantea da, okezpean gutun bat. Osea, nahi pixka bat, imurtu gabe baino irabazi behar, no. Kontu ez dago ezkigo albialtzea, baina kontua da, ostra, persona honek badaki zer egin nahi duet, zer, eta fokatzen da, ez? Eta horrek ja, osea, jartzen zaitu, zea. Orduan, normalean, lagin hori irakurtzen da, eta baloratzen dugu, eta baina, aurrera egitean bali badu, kortigea hasten dira ikarizketak aurrez aurre, ez? Baina idazleak bere lanaren defentsa hori nik uste importantea da. Orain bat duzu puntua, gainetik azazara, eta bakit ez da erantzun bakarro bat, ez? Baina da, nola erabakitzen da, bai ez aurrera, nola edo zergatik edo zer ikusten diozu, ez? Lehenengo kolpe horretan edo... Osa ezberdin izango ja, igual, Bueno, galdera zaila da, baina egunero egin beharrekoa beraz, erantzun derrekoa, esan nahi bete. Lita akite ideaze batek argitaritxe izten lanean, osea da, tiotza muskatzen dizu, pixka bat, porque bera etortzen, bere gauzari preziatzen ez, preziatzenetako batek kirdato, bere proiektuarekin urtea pasango dituna. Orduan ba, dedikadeza pixka behar da edo asko ez. Nola erabakitzen dugu? Bueno, lehenengo irakurtzen da, eta nola baiteko, ezakit, interes leku literarioa baloratzen da. Historia, nola da dinazia, nola da idazia. Hola, zera, balorazio literarioa hori egiten da. Baina hori da ez da, hortan gelitzen. Bigarren, zera, nire ustez argitaletxe batean, oinarrizko gauza, eta igual,
idazleak batzutan ez du mundu zehatzen, ez da gure katalogoa. Osea, argitaletxe bakoitzak du bere Gazua da argitaletxe. argitaletxe bakoitzak du bere katalogoa. Eraberritu behar dana, bastante sarri, horrek egiten ez da gauza bat. Dauka bere hildo editoriala esan ere denean, bere katalogoa, bere bildumak, bere filosofia, inkluso batzutan, bilduma batzuetan. Orduan, hori neurtu behar dauka, esan nahi dut testu hau, helengon batek esaten zean, gure literatu saian ez dakizan bat, asko errepikatzen dan gaitegi bat baldin badago, pues ez, katalogoa mugatu da. Katalogoak ez da duga gabea, hori da beste bizkide bat. Hirugarrena, garrantzi handia ematen dio dana da, zekarpen egiten dio euskal literaturari. Esan nahi dut, igual gure katalogoa perrepente ez du lekulik, baina igual arritxi bada oso diferente da. Hori ere kontuan hartu behar da, eta ikusi behar da pixka panorama osoan. Azkenean iristen dira, zahoraria dautela. Hau txiste bada baino ez da. Gain esan da, idazleak ez du dirurik irabazten, hori badakigu, baina eusken argitaletxeak esango nizueke ez da ere. Osea, hau mezetak bezurra irukitu, argitaletxeak, argitaletxe bat betza dauga, baina negozio eredua eta bere sosak, baina parkarin da, eta nik beti esaten dut kasi hori gure alde dago, azken bolana. Porque, ala, ez dela kabu galtzeko. Ez, esan nahi, behitzat sistemari utxiko diogu, ez da gauza katastrofista bat, ez, baina askatasun puntu bat ere ematen du batzuetan, dirurik ez da guia bat. Esaten dugu, Bai, askotan pentsat. Bara, ez da erraze esan bonita pelikula, imaginatu zauze, daztatzen dituzu edozen pelikula perroena $1.000 baile ditu, edo $1 edo, zizan behaten bertibo hori, alakora ebait, izan egitearena, eta gero animatu desastre bat, dakian, ez ba? Hori euskari desbetitle. Ez, eta, argitaletxe bakoitza dauka bere eredua, ez da? Bizi irauteko, batzuk irauten dute era batera, eta beste batzuk bestera. Baina hori buru batek ez du aberaztuko. Hola, tratu bezala esan, argitaletxe jarien hon, bizi era lagune diru laguntza, liburuak, bere diru laguntza daukate, bozikoa, eta horiek gabe, eta programa desenteatea dira, desenteno batzuk urte azkenengo petan, gazte literatura egiteko, komikiak, liburu ilustratuak egiteko, hori da gure panorama. Esan nahi bet, eta ez dut, azkeneko zeak, eta nomai dago pelota zeuak ezti esan da Durangora joteko, pixkate kontuak bailintzeko, ez? Baina, Faktura pagatzen. Faktura pagatzen gozo dira. baina, hori gure sisteman gauzazea, horregatik jarri dut azkenengo zean. Eta azkenengo noski ikusten dagula, eta neurtzen dagula paio. Ez da lehenengo baldintza bestela ezan dut belurik egin. Ipera eta bezeginak ez hemen etxen dagoelako nik ez dut uste Euskal idazle bati esaten zaionik. Ez dut esan inoiz esan zaionik, baina libura ona da, baina ez dakit nola saldu edo ez da saldu, ez da... Guk egunean Libura ona denean, edo igual ez da publizan. Zoaz beste argitaletxera eta hori egiten da, eta etulantasuna zain. Eta gurea gaur bertan, ez hori gure eguneroko aliketa da, proiektu bat, interesgarria, esan ningo dut, algun bat du entzatez. Eta, gurean egiten animatu gara, jakinda azulo handia egiko duela. Baina Euskal Herrian aldi berean, egungo alitzontan espezializatu, ez espezializatuta, baina katalogo berezi bat hori izea, ara mineratuko genuke. Egiten dugu sistemak albidetzen duen, apagamali. Literatura elebidatura zaio, eta gero katalogoa, lehentzat oso importantea, hori epatzeko duak, egiten dugu nahiko ezarpena, eta salgarritasuna. Morendik ez gara hasi orkizeak bezala egazai galdetzen, baina sareak bakabaita egituzu. Galdera polit, bukatzeko. Lehen hainbat duzu ez, argitaletxetan ere, baliabideak gutxi. Nola imaginatzen duzu argitaletxe perfecto bat? Ze baliabide, zera izango dituzke zuretzat? Niko Zio berta, Ez, nik buruaz argitaletxe perfecto bat ez, baina ikusten dut, ez, ni asko aldarrikatzen ari naiz
edizio taldearen edizioa, ez? Ez hau aipatu baino azalak, osea, liburu batek aldaera asko ditu, osea, eta gauza asko ditu, ez? Orduan, argitaletxe, nik adibidez, ezberdinduko nituzke editorea eta zuzentzailea. Baina ez daude bi figura horiek, bai zoazak, bada editorea testuari ogarrak eta hauta beste egiten dizkionak, eta beste bada testu ez zuzentzailea, ez du zertan persona bere izan gara, esken normalean zaila dana atentitzea. Eta gero nik uste editoreak izan behar duela gaur egungo garaian komunikatzailea. Liburu bat onartzen danetik argitaletxe batean, egon behar du dia pixka bat hori zer atara gizarteratuko duen pentsatzen. Osea, komeni da egitea, diskurso bat, txosten bat, egia erotik ez, baina bantu da kateria, baina osan eretori beste habilidade da. Eske, habilidade da sisteman konbentzitzeko irakurleari esateko, hau da zure liburua honengatik eta honengatik eta honengatik. Orduan, niretzat argitaletxe ideara da, talde lan hori egiten dantzea, editorea ezakit da dirua. Baita, idazlearen lehenengo bitartekaria eta pixka bat behen mezu hori argitaletxea zabaltzen duena. Eta gaur egun tokatuko zaigu gainea, editoriak hasi promozio lanaren lehenengo lekuan egon den batera, izan behar duelako gizartean liburu hori bezakatzeko ahotsma. Beraz, nik argitaletxeak ikusten dut talde lanean lan eginda, diseinukoak, zuzentzaileak, promoziokoak, talde bat eginda, eta bueno, ni oso Elena Ferrantenen aldekoa naiz, uste idazlearen izenak ere mundu literatur sistema ideal batean idazleak ere ez nituzke ipatuko eta idazle editoriak ere ez. Arreubik eskaparatean liburuak, eta uste dut asko zere lan zehaua ez duela izan behar horren individualista, ego guztiak ere lekoa eduki, eta sekapen hori izango da beste izan. Iruditzen handi mazepe, jande egiko dugun horreteka. Galderaren bat edo mikrofon eta guztia, hau ez egin. Behar dugu, baina horretik galderaren bat egin nahi baldin badie, iruretako edo zeni, irurei. Igual de maguz. Igual oso ondo espiratu dire. Alereko da, gauza bat, txerek esan duena, nik uste dut egintorean, efectivamente, hobeak izaten direla seinalatzen problema, soluzio baino. Editoreak edo don horrez, igual izan da, irakurlea bezala, esan da, baina ez dakiz, egura momentuetan pizka, ez dakiz, gal nuen interesa, o, naz, eta irakurleek beti ez zabaltasun gehiagizko pentsatzen dute, ez nahi eta egin. Naik azta ez ez du zan nahi ez, bera jarritu hor ditzak, bestiot, nahi, baina igual ez ez. Baina ez dut esaten, eta ez zer egiten ari zego ez, tontu pentsatu ez, profesional ego, mila gauza izan daitezkela ez, eta nahi eta desberdinetan gauza diferentak esan nahi ditu ez, eta irakurri normalen pentsatzen dute ez dut ulertu. Baina igual ez kondo esplikatuta. Irakurri pentsatzen dute oso ona zan, nahiz eta ez diren bukararen iritzi pentsatu dute oso ona zan, baina zentzun dute eta inkluso zango ez dute gustatu zait eta ez dute bukatu, eta ez dakiz urba, exactamente. Da, egia dela pentsatu dute. Orduan, zentzun dute idazle ikusente, majo ikusentaia edo ez dutela goza gutzen plegamente, edo ez liburu ez publikatuta dago, pentsatu dago prozesu bat, amintarago da, mila gauza, edo idazlegia prestigio basata, aurreko liburu bat guztu zitzaien, igual, mila gauza batek, ez? Irakurriak oso esposa pelaten. Oso. Niretzat gaztariz horik egitatzen pezunean, idazleari esate pezunean. Hemen, ez dakit, hemen ez duen montzian atzen. Eta aitortzen dizu, bai, eske hor, tarrapa batek, hor ez nekien zer egin. Hor dago trampa, hor dago toratioa, eta hori da, Oso lasaiga bezaten dizutenean, hemen da zen duzuna, beste asa. Ganuta gozat, aukeratzen dituzu, akin da, perfectamente no baso, zinta bezatu handa gore. Baina normalean oto zazen badezu, idazlea, ze hori balin badaukazu, behiral hori balin badaukazu, harrapak da bezute idazlea esaten, harramatu nahu, horren egizarri. Ni 13 urtez izan naiz editore baten bikotekide, orain jazta editorea, eta ikusitu oso batzuk, imaginatzen ez nituenak, idazleen balidade buruz. Eta egoskorkeri batzuk ere bai, igual esatea, nik aukenduko nuke, ez dut ulertzen zesan nahi duzun, kenduko nukeela, ez da
problema zail bat soluzio zail bat, ez ba. Zer, batzuen soluzio oso zaila dira nahiz eta problema zeuk ere ikusi, ez? Baina, parrafa auketuko nuke hori, idazleatek esaldi hori bertzen espadu, en fin, ez? Eta egoskorkeria asko, karta solo asko ere bai, efectivamente diosuna, baita psikiatrikoetatik ere idatzi direnak, bai esan denetarik, ez? Eta oso lan, toren oso lan zaila da, buk zuzentzaileak gehiagik konfuntzen duguna. Ba, ustez bi ofizio ditu. Oso eskentzatakoa eta jendetasun handia eskatzen duena, eta literaturaretzat fundamentala, eta oso zaila da mantentzea editoreak euren animoa eta euren entusiasmoa eta profesionaltasuna eta ikasteron lan egin, eta zaurin non ikasten da. Ja, hori da beste bat. Akademiaren bat ez altu. Ze, baderen bolatu zentu, txokatzen baduzu ere askotan, edazen deguarekin behin eta berez, hori harremontzan ere esaten zuen, ni errenditu egin moritzatek, ez? Askotan prozesuak ez dira atzeniak, eta beste askotan bai, baina mantentza zure burua hor animoz eta literaturaren problema guztiekin, ez daude aberazteko, en fin, ez, eta hain harreman auskorrak dira, eta gara, komplejoak, eta orduan persona bat iminen eman agiozu inolako intentzio gabe, edo mindu daiteke inolako motibori gabe, eta orduan oso ofizio zera. Eta filia eta fonia da, pues edo zein zeata bezala, persona batzuekin hobeto konektatzen duzu, eta beste batzuekin, ez horren bestean, baina pelatzen duzu hor tartean dagoena, lehen gaia oso delidatua dela, eta hori Garen ikusezin fundamentala. Handeren bat, ez du baitek? Mikrobaite, hau zen katezez, mikrobazizan, non duzuten da, ez idate aipatu duzun eta aipatu dituzun kontu bi, bat komentatu zuri horrek esan dizuna euskarazko literatur, kritika, edo kritika zer eta, baina guztoren aipatu duzu, behar bada irakorriok ganela eskusa banagiak, eta behar bada zorrozogiak edo kritikoagoak izan beharko denuk, ez da? Irakurle lez, horrek ere akaso ekarriko luke behar bada kritika profesional, seriago, zorrozago, edo ez dakiz zerago bat, ez da? Zeia hori idazleak eta anak eta entzat, ez dakit kritika literarioa existitu beharko litzateke. Nik uste dut, beda esan, ez dut boronetan esaten, idazlen baliradeak eskatzen duen zigorra birela kritiko literariko. Lan hori ere ez da inon irakazten eta oso zaila eta eskertxarregoz. Eta kritiko esate ofizioz edo zeren nahen. Esan dela batzuetan kritikaria dela, lan horretako zer frustratu, ez da? Askotan. Musika Eta frustratu. gomendatuko nioke frustrazio, sorkuntzaren frustrazio bat losatik ez joatea hori. Ez taleko, hori ez taleko. Baina kaso mitua. Baina bai, askotan hori ere gertatzen da, ez? Edo zoazila gehiagi horretara eta gero gara kritika batekin, zintzotasun guztiz egin duzun kritika, zain batekin tarea atera baitere, eta txiki bat da, eta ez da atxin. Eta kritikoak ere beldur da bere entusiasmoak agertzearen az, entusiasmoak ez dopa bat ere prensa honik. Ez, eta ezin, irudi esatu baldin badu, asko gustatu zait, ergaitek inozote bat irudiera ez, distrakte bat jarri behar duela, ez dugu kritikarekin oso harroman uneik, eta ez da ez da egaz, ez da bandela gazka. Zer funtzio beharko lukbean ere ez da desaktamente zen izan beharko lezen. Nik uste kritika bat behar duen da apalagoa, probat kontatzen izuna libura zertaz doan zelatako liburu baden zetopatuko duzun. Iruzkin, alakoak gehiago egingo bagen ditu, hori zengo litzateke lego eskola bat egatzeko, ez? Zer batzutan, datzuk ez egazatezu. Zer ez da zer liburu topatuko nuken hartuko bano esku artean, ez? Kritikoa beldurtu da eta adoretu beharko luke bere burua. Zazkenan idazleari gustatzen ez bazaio, eta zer. Ez da idazlea entzago, irakurrentzako da, ez? Eta irakurleik zai laguntzen bereziki ulertzen zer irakurle duten, ez? Irakurlea lasai daudena eta natural gotatzen dizkizuterako oso dira kritiko perfektuak, zer kontatzen dizute euren impresioa. Zer sentitu duzu zuk idazterakoa? Ez, hori da, hortik hori da, eta hori ez da dena. Baina odenek kritikorik honen argunak egon direna, eta egon dira batzuk, eta euskal literaturan ere izan dira normala idazten esperientzia ziokatenak. Ze badakite kritikori okurritzen zaizkio batzkoan gauza bat periode. Habrá hecho tal antes esto porque zer duzu, es que ez da goztza. Zer aldea marzianoa ikutu gaiti bertan ez. Eta ezagutuko baluten prozesua gauza batzuk hobeto ulertuko nituzkete, ez? Eta horregatik adibidez, labazetaren kritikorik gunean nire ustez izarri da. Perfecto ulertzen du, ez? Egiten duena eta gainera bide bat seinalak dio
Perfect. Alaxe beti, ez? Eta irakurleak egitea kritiko perspektuan normal daudenean, natural daudenean, eta asko dira, topatuko dituzu, onak, zantzai, gabe, irakurleak badira, irakurtzen badute, ez dago beste klabe, zuko esan duzu, irakurtzen dut asko, bai, ez da. Idatzen ezaketan du, bai. Eta asko irakurtzen duzu bitarte. Orain, ez dut irakurtzen, idatzen nahi dut, zen nola jarri gozen da beste aldean, ez? Tentzu guz beste aldetik, ze denbora guztien egun pasara bi aldeetan, ez? Areketa telefantiko irikeko. Nola dakizu? Ez dakizu, ez duzu ezagutzen esperientzia. Irakuren esperientzia ez duzu ezagutzen, ez? Ez dakizu, ze suspermarra esateiteke, edo zen, ez? Suspermarra. Eta orduan ezin dizkiozu testuari egin alderak, eta nola ikasten duzu, ze idazle batek irakurtzen duenan beti irakurtzen idazle batek bezala. Eta orduan ikusten ditu, soluzioak, ez, hemen begira, idazle bat eskola dira, evangelo dira. Eta irakurleen normalean, insisto, zarata idazle bezala, zaratak intzen badunte burutik esango dizute, baina, perfecto, ez da izai, aliketa. Esan nahi, hor dagoen testua, jende asko, argitaletxeak igual salduko du, interesa derako imaginatu, ez esango dizu argitaletxeak, zer bat ez Quijoten nazien esaten duena. Hombre, idazleari ez sinetxi, ez esango dizu idazlea. Ez duzu ezagutzen ama bat, aita bat, beika, hombre, tralena esango dizu, ez que berea da, ez? Argitaletxeak esango dizu, liburu bati buruz, prentsaurrekoan. Liburu hau, este autore que te puedes ahorrar, este zut esango. Orduan, kriterio bakar bat dago mundu honetan, benetan, fida zaitezkena zaure. Eta askotan kriterio hori asko gustatzen zaigu egitea, esatzen zaigu berreverte maizu badala, más pro de las escenas de acción, si no sabe hacerlas, no hace, de hecho. Eskakea ez ditu egiten, kontatu egiten ditu, ez daude. Beraz, arago asko esan den zaizkigunez, eta askotak esan zaigunez, gauza, ondo iratzeta daudenak esan duzu. Handuzu, ez. Eta ariketa hori ekitea, alduntza ariketa hori egitea, zaila da. Eta ez diegula utzen, irakurri hori egiten, ez diegula utzen batean. Institutuko kurrimen unetik azinta ez diegula. Eta ekiztatu egiten ditugu asko irakurrean, eta gero irakurrea baltzen ditugunean, azten gara mentzatzen, Eusko Jaurlaritzaren esango errua, seguramente. Ez dut esaten ez daukanik errurik, enki beharko du erantzunkizunen bat, Jaurlaritzak ez. Kultur politikan. Baina, egiten egin ditzakegu libururik onenak, nik uste dut bereziki, egin ditugu irakurriko genituzken liburuak. Ikustu eta argitaletxe baten hori da gara ez, irakurriko zenuke? Irakurriko zenuke guztela, irakurriko zenuke interesez, irakurriko zenuke bukararaino. Hartzen duzu libura, irakurtzen duzu lehen iruzaldiak, eta esan duzu, edo esakezu. Palabras. Eta zure burua horren izinitorizatzea, ez da, segero, por supuesto, alde guztoak eta daude, ez? Osa bat ez da zuretzako, ez dozan etxan badenik inolaz ere. Eta gero alde aurreritzi pila bat, generoa beste baino bea dela, eso bada, dala hobea, ez esango dizu. Tren esorak baienato bada, esan nahi dut. Oso hauzitxo nola dira, ez? Maitasun historia badun bada erpeikeri badala, ondo bukatzen bada erpeikeri badala, gehiago. Komedia bagin bada erraza dela egite, bai, klaro. Errazena mundu honetan komedia bat egitea da. Horregatik gogorek dituzu horren beste komedia proiektuzuenak eta asko guzko zaizkizunak, ez da? Eta gauza guztiek zarata hori konboan ustea eta konzentratzea eta hor jatzea hitzekin eta listekin hori abatasunak egitea bat dira konzentratzea hori da handirik guztia ez. Irakurriko zenuke, idatzi horregatik idazlea listea bi alen ez diazu. Para hori nitzareko prozesuan nazian, ez idatzi nahi duzu libura zen, zer liburu idatzen nahi duzu? Julio Cortázaren Todos los Fuegos el Fuego, baina txorrada bada hori, ez? Zer liburu idatzen nahiko zenuke... García Márquez esaten zuen un libro que hicieran útiles todas las palabras, ya está, el libro definitivos. Baina idazten duzu aduzi liburua, eta beraz, zen irakurri nahiko zenute, ja? Hori zupakan geltzen duzuz. Jai, txut ez titulo. Titulo oso gozo ez da, ez tituloen nintzen hori ez. Eta idazkin atera bat, urbaite, ez dara... Luze erantzen du banez ez da. Nik aldetu nahi noa. Bai, hobet. Nahi, zer jebela estan zuten gainera gero hortik hartzeko. A ber? Ez, edizioa, aipatu dezute, edizioa
editorea eta zuzentzailearen arteko desberdintasuna. Eta gero mentoretzarekin ere lotua, eskeneri ere iruditzen zait dagoela figura falta bat, edo dagoela laguntza falta bat idazleentzat, Estatu Batuetan ikusten dut, bueno, mundu anglosajoian, pues gauzak ikusten ditutelako interneten eta haiek ere daukate agentea, intermediarioa dela, kobratzeko dirua bai, ez? Hori beste kontu bat da, baina agenteak egiten du lan bat, ez? Galbae batetik pasatzen du testu hori, ez? Eta, bueno, kompetentzia ere altuagoa da, orduan testuan are altuagoa dira, eta orduan zein da desberdintasuna? Uste den ere galdera da. Hori ba. Zein da mentoretza edizio eta zuzenketaren arteko desberdintasuna? Eta hori guztia dago argitaletxeetan? Edo argitaletxeetara iristeko aurreko egin behar da? Ez dakit ulertzen dira ez dutan. A ber, mentoretzara, bueno, desde guk asmatu dugun, euskal monokala ez, baina asmatu. A ber, idazleak egin dezake lana oso bakarka, baduko idazle batzu, ez dugu bat, oso ez da una nahi beti esaten. Ikatzatu latzen jendek esaten duna, sormen lana kolektiboa den. Joe, gela esatzen ez, balitzen urketa bat, eta nizetu latzen, pixka bat indarrean badago, ez, sormenaren kolektibizazioa da bat besetzen, osera. Eta mentoretza, ongi etorria. Zera nobea de bat, orain euskal idazten elkarte sorgeuna, ez? Bai, osea, ongi etorria, ze bueno, eta akur edizio bat, osea, testu batek izan dezaken gauzarik onena da, edizioa. Osea, ez dago beste zeri. Orduan, jode, suerte bat dauka bi edizio edukitzeko, pues mentore bat balin badauka, pues Aia eratik dagoen editore bat dola, mentoreza azkenean da, hasieran hori, dago laguntza hori, testu hori, hortan siriztu edo aukerak ikusi dizkiona, eta esan dugu, pues venga, hortik. Gero argitaletxera iritsiko da, eta argitaletxeak egingo du, pues bigarren edizio bat, eta baina bere bigarren edizio izango da, lehenengoaren, lehenengo mentoreak ez du neurtuko bere katalogoan horik, ez du neurtuko, bai, ikusi sistema ezagutzen badu, jode, holako testuak, ez dakizet, esperientzia bali badauka, esango dio, bera, argitaletxe honetan, erortako lanak argitaratzen dira, baina, bueno, lehenengo mentoretza izango da, testu literariari dagokiona. Berezti gut bukatzen, egin zu, liburu prozesua zehar bukatzea edanztu zaila, liburu bukatzen egiten eta bukatzen lauen, literezkoa ez da bukatzen, eta editoreak normal esaten dira, bukaeran datozenak berri idazketarekin edo proposatzeko aldaketa literaria opari dezan da, eta zuzentzaileak zuri hizkuntzari dagozkiona. A ber, editoreak tekstatzuta, nik bi urte da mazki persona batekin, osezakin mentoritza edo edizia, baina persona horrek zortziren hori aldeko novela bat aurkeztu zigun, eta, bueno, pues, ez dakit nit ematu nintzen, horrek ematu nintzen, era gozmen kabide. Era biotela oso novela komplikatua edizio lana egiteko oso josia. Ez que kasu diferentea daude. Novela hori adibidez josiegia etorri zen, nire gustako. Josita hona desegitea zaila da. Orduan, denbora guztian gaude, uste honek ez zula funtzionatzen da nik esaten dut, eta ez badezu zerk ikusten ez egin, eta ez bazera gauza, pero segiko berre egiteko, ez da ikutu ere. Orduan, korrekin zer esan nahi dut, bueno, gauza bandala mentoretza edizia, mentoretza barra edizia, eta nik uste zuzenketa lanak beste lan bat izan daiteke, eta izan ditzate gelazkizan deskargo baiz ere editoro. Eta aktaletza beztan diferentea dira, hori zer. Albat bai, eta hori beste ofizioa da, nik adibidez, Euskaren egoera gatik nik uste dut egoera. Nik ere gatik batzutan gehiek ipotzen araua galdatzen ari girenez, eta gaurnez erantzukizuna eta beratzukizuna, eta orduan zuzentzailearen figurak hartu du nik uste duteku handi bat, eta askotan badirudi hori dela editoreak egin behar dut guztia, baina ez da inondik ere, nik uste anglosa hori eporretan putrolea dut. Nik adibidez, zenbat idazle, osea, gramatikaz eta sintaxiaz eta azkenengo gara hauez, ni bai bueno, pues nik aldeatzen diot, edo ematen diot, dakien persona bati, edo itan noaz, edo zea, eguzet, oso gozari behar edizioaren ikuspegia, eta beste bat, zuzen arena.
eta hori gero agentearena, pues Euskal Herrian bastante Ez bai, badakit hori pertsona bada, baina eta testuak nola iritsi daitezke, pues batzutan iristen dira proiektu moduan, eta, bueno, pues ezakit, batzutan hablako mirari bat, ikusten duzu, ez da, honek badu aukera bat, ezen zer, eta aurrera egiten da, eta guen masina oso prozesu luzea. Baita ere, arriskutsua argitaletxean, etzaz, igual denbora oso ondo nertu behar du argitaletxean, eta proiektu horrek azkenean bidea gaitasuna esan itxiko da, amo porpo esaten dana, ez? Porque denbora mundu bat pasatzen da. Ordu posegiran zer da, ozta, etengabeko tanteo, eta gero da konfiantzarena, eta ziz, ni merezadia lana eta zintzatasuna bila, gitarreno ezin besteko. Eta mantzotan editoreak ere ezin behar du, esan behar du, eske, ezin den, bestuan egin, ez? Nika, novela ezin dituz. Espresso txikak naiz. Metan esan dizut, polutxan naiz, nire buruak ez dakit, trama... Bada, izen, novela bintzen bere... Genero berezi badu. Kapazan naiz, trama bat aztenen biltzaia zehatzeko, baina nire jakitza guztiakin, oso thriller pobrea ditugu nintzateke. Osera, orduan, trama biek zeratu behar dira. Irai ez kaneron bentzakin, zarit, osea, ez nuke asko nortatuko, egia esan bozuk, ez nuke asko aportatuko. Eta gero hau dago ezkantzea, eta gero daude pixkantazten zegoen, amistafez zera, gero daude ilustrazioan dauden liburuak, eta, bueno, beste zehatzik, eta... La bideia bastan pomisilara, hori ere irotazta ez zuten ez, osa, okurritza editore bat eta pentsatzea personalek igual egin. Hori oso barik eta polizka da, hori niri adibidez asko gustatzen zait, eta da, gutxi egitezat, baina egiten dira, normalere funtzionatzen da. Porque, bueno, editoreak gutxi asko hor dago, osea, badaki zer da sortzen dana, ero, ideak ditu, hainbeste ideak ditu nahi labea. Orduan oso ondo guri aurretarazten literaturak, ondoen funtzionatu dituzten gauzak dira, argitaletxeak berak diseinatutako proiektuak. Osea, diseinatu, ez zango kasia, momentu den, osea, personaje aurrezatu behar dute, tonoa divertigare izan behar du, gauza, bide horrekan jarri eta gero, osea, a ber, hau egiteko, eta horrek normalean, funtzionatzen du. Ez da, oso kapitzuari dago, bezin da, badaki urlako pixka bat zer, eta nik uste... Aizer ez bat zezaioan idazleari, pues eta batzazan igual idazle batek hartu imaginatu bideo bat literaturan, ez? Eta nire eraztutan penanti ematen ez, gero igual ezaguntu eta pentsatu, jo, nire aztio esan nire persona niri, jo, elmendik, ez? Edo, ez da, hori musatzen zezu horren beste, egin animatu, ez? Eta... Hori oso bolita da, adibidez, ez? Persona baten gandiatzea, osea, honek otarako bai, adibidez, ez da, hori ja poskantzen ari da bai. Aurren bilduma baterako, ikargari kostatu zitzaigun, eta zea da, emakume bat nahi gondun idazlea. Eta, bueno, zea kodea zan, humorea, eta blurri beriak, sueto. Osa, zuen gondun topatzen. Osea, benetan esan dizuto, no? Bueno, korrere daude, gauzas. Azia, gauzasko, baina hori oso polita da. Edi, behiritoreatik diseinatzeia, gauza, dedesan, hau baterako da, horren bian duen dugu, hau duen idazlea. Eta hori, nire zore, destandartan hori gezautzen, horren bago hori egin badala, argitalitxekek asko eta lehien. Hori egote egitea, eta dikute editoren doa eptari bat, espoildera. Alero, aukeratzea hori esan egiten, baina tituluak, astotaga, oso txar nahi, tituluak farez ez dira. Eta biseriatu oso Hona ere dira, eta hori oso lan bolita da. ordena ere, bai, liburuetan esate baterako edo poemetan, ez batzutan, liburuak ordena ondo betxatzen dagoena, eta gauza bat, zene imaginatu, beste uste batean batzutan ipuñak, osea, zerbait galdu ere bazko luketen, ez? Eta hori ere, nik asko miresten du editorez ona direna zehar ikusten duten hori, ez? Esaten duzu, kontzu, bai. Zegar, ondo pentsatu da laguna esaten duzu, ala behar zuen, ez? Gare bazala, ni badakit idazleak, osea, onduan daukala bere azalno. Gero nikon, eskatu gomentu zau, kaso pixkatein galioan, nik ontan, Azala titula eta zinun zera, editorek beti dakiela nire. azala ez, normalean, normalean, batzutan, nik hau azala hon nahi dut edo nire lehen musu bat daukat, eta
Guk beti esan dugu. Oso ondo, eta aukera, eta beti azal bat egiteko beti galdetzen diogu idazleari. Ez nola ingusten dezu, ozea noskera nola ingusten zu, horretzen du. Horretzen du, eta zune den musua parte hartzen nahi badu, esaten diogu da, kare ezagaren, esan nahi ez da, eta gero, hor, bai, argitaletxeak badu bere esperientzia ez azaldeta. Eta, Mundu guztien uste du dakira zeuden asalpolitor, baina hori ez da besteri bat. Osan gustu bada gaina ez da, profesio. Ari guturazko utzi izti duzu, horrengo ez utzi bat, behitu dugu bai gururako. Eskerrik asko eta bezaten uzuri, eskerrik asko zuei ere bai, zuen gogoetak eta iritziak gurekin konpartitzeko eskuzadetasunari datik. Idazle elkartan entzate oso aberazgarri da, ze mentoretza programa hau martza jarri genuenean, gai dituen, zabentza asko, ez da? Editore lana, mentore lana, zertzan, zer batzuen, bakoitza, ez da izan, eta gau pizka bat argiago daukagu. Ezkerrak ere bai Bizkaiko Foru Aldundi gai, laguntza ematearen da dira hemen ez horrezkaria gero, eta eskerri asko. Eta hurrengo ezan dizuegu, laster irekiko gu, ez deialdi bat, proiektua daukaten idaztetza, protesteko, eta sakuntek, lan hori, eta beraz, proiektu den badu hori bau bezue, adiegon, gazten irikiko dugulako deialdia, eta hori zen, eskerri asko. Txabla, pope dugu.